Zero iru patrulla. Banana distiratxuaren kasua. Bravo Figaro, bravo, bravo, bravo Figaro, tra la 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 la. Bravo Figaro, bravo Figaro, bravo, bravissimo, tra la la tra la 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 la. Figaro fi, Figaro po, Figaro fi, Figaro pot, tra la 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 la, tra la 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 la. Eh? Alkate jauna, ondo aldaude gauzak. Primeran motz, ikusi hau. Banana distiratxua, diamante ospetsua, gure irian erakutsiko dute. Berri itxela, baina aipatu duzunez. Argi bizi-bizi atario. Hain da baliotxua, alarmetan aditu batek, bere zerbitzua eskaini digu. Irakurri duzu egunkarian? Eh? Arrapari mamuak banana distiratxua lapurtu nahi du. Bai, eta nintzak urzain egingo naiz. Ezin alzuten bota irekitako leiotik. Nik arraparik banana distiratxua ostuko dut. Hau sartu geldiarazten. Ezkara zure beldur, usakume. Haze lotxagabeak egungo arrapari mamuak. Baina diamantea lapurtzen badu, barregarri utziko nau prentsaren aurrean. Alarmetan adituari deituko diot. Motz, zuen kargu banana distiratxua. Ongi, alkate jauna. Eta atzeman bulegoa narrastu ditan putre zikin hori! Ez? Ez? Harraparirik ez txostenetan, beraz, ez dago fitxatuta. Eta lorratzik ere ez dago kutxan, goi teknologia erabili duela izan ezik. Teknologia gehiegi txantxe izateko. Zer dela ta ordea? Beno, diamantea zaintzeko agindua dugu. Hau da plana. Maixu? Diamantea lapurtu behar dute! Ederki! Arrapariaren mehatxu horita gero, alkatea kale gorrira eta gua beratxak! Hemen, menkela honetan jarriko dute. Blindatuta dago eta leiotxo hau da sarbide bakarra. Zer deritzozu? Mozorro naskantea! Hau onartuko dudalakoan! Irabaztekotan gutxien ez trampa egin, ezta? Elastikoa bihurtu behar duzu. Elastikoa? Leiotik sartzeko elastikoa bihurtu behar duzu. Edabe bat daukat horretarako. Elastikoa, eh? Dirip para dirip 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 Kristona zara, bizkor! Zati ondarrekin krispetagailua jarri dizuet. Doikuntzatxoren bat behar du. Krispetak atxekin dituzue, ezta? Bederatzi eta hamar. Hori da dena? Edabe oso indartxua da. Ikusten? Deitu molo malguki. Zoro zorakarria zara. Juhu! Ezin aiz galditu! Lagutu! Mesedez! Zeharkako ondorio ez ezera aipatu aldut. Hemen batean garbitu dugu, ez da? Doi!
Motz sargentua zara? Bai, eta atzan norena da. Banana distiratxua ekartzeko agindu digute. Horain zurea da erantzukizun guztia. Isilik egoteko eskubidea duzu eta bla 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 eta bar eta bar eta bar. Zatoz nirekin. Hemen daukat kombinazioa. 0, 0, 0. Zenbaki zail zaila beti. Mil esker, Tori agiria. Eta Tori diamantea. Haupa, libratu gara! Lapurrek ez digute bakerik eman ostu nahiak. Orain zuen arazoa da, sorte hon! Orain lapurrek ez dakiten nondagoen. Bai, ideia ona izan da hemen jasotzea. Leku babes seguruan jarriko dut. Bake, bakean dago dena. Ona ez da sartuko. Nola egin du hori, nola segidigu horrela. Gidariaren erreakzioa aurre ikusten duen bilagailua dara manon bait. Uste kabea da gakoa. Beraz, ies egiteko, zera... autosaltokaria behar dugu. Ara? Eta orain zer dugu? Zero bat plana. Ekin! Toria! Zertatzen! Zer nahi duzu! Tori! Zeizkan bila dao! Nor zarazu? Horazio Krisketa, alarmetan aditua. Haze harrera, harrapari bat eta hiru palazo erasoka. Zaintzaileak, nola iritsi lehiora hoiek ikusi gabe? Nik jaurtita, saskibaloian onena nintzen. Noiz hori, zein mendetan? Naiz zelaka juste alduzu. Jaioenetakoa naiz orain di. Zuz motxarra ematen ditonek! Aurrera, segi! Bendurentia dio tantu erari! Zaude pixka batean! Ez! Barkatu, udaletxerako bidea! Barkatu, baina hau igerileku pribatua da. Non lurreratu da, ez dut ikusten? Jaurtik eta libreetan ez zara intrebehantza. Lortuko dugu nola edo ala! Horra, berria eta hobea. Itza ematen didazu? Jokina, eseri hor jeniu. Baskatu segurtasun uala eta prestatu aireratzeko. Baskaririk ematen! Iru zerapuz horiek jarri dituzte diamantea zaintzen nizan da segurtasun burua. Ondo zaude, jauna? Ez, zehar olor jota sentitzen naiz. Burua kolpeka daukat. Kaka, badator berriro! Kaxo, ze moduz? Dena edan behar duzu? Lazpena! Lasai, azalduko dizut dena! Akabo saioak, ibilbidea zuzena da. Aterki bat behar dugu. Aterkia? Eta zertarako zehazki? Euskailutarako! Berriro korantz punpegin gabe jausteko, horrena jaurtitzen zaitu danean! Hemen ipiniko dugu diamantea.
Leioan burdin sarea, atea blindatuta ondo. Pare bat ordutxo beharko ditut alarma jartzeko. Ederki, arratsaldean irekiko dugu. Ongi, amaitu dut. Yep. Onena zara, Bizkor. Nola dabil zehazki? Bolantea sakatuta, baina aurrena... Onela? Itxaron! Zerbait esan duzu? Kanpora irteteko aurrena. Gustatu zaizu? Izugarri! Bapo, diamantea falta da bakarrik. Segurtasun sistema esaten diozu honi? Ez urbildu, piztuta dago. Txilina, hori da dena? Oh, sirena, hori borra. Ta! Ongi, inkonforme! Willy! Oartarazi dizut, baina zu kasurik ez. Willy! Esan zerbait. Badakit nola sentitzen diren sardinak. Kaixo, tenientea, buruko mina? Ez, mila esker, badaukat dagoeneko, pot egin danago. Ederki, alaitzeko alkatearen festara joango zara poliziaren ordezkari. Zurekin, nagusi? Ametxetan, ala! Ez, buruko minez. Azaburu, zirina! Harrapari hori ollo guzti galanta. Diamantea zora garria omen da. Tamalez ez dago salgai nire senarrak erosteko. Zeren zain dago alkatea? Hiritar maiteok, iritsi daunea. Sargentu, emaitazu diamante distiratzua. Arren, baztertu apur bat jaun andreok. Segurtasun sistema piztu behar dut. Begira, hor zabaiak! Tira, joan da, eskerrak. Ez dago, desagertu eginda. Lasai, segurtasun sistema piztuta dago. Diamantea ez du inortxo karrapatuko. Oraintxe! Prez zaude? Ez ez esan dezaket? Ez! Ai, orduan prez nago! Akerrol dizakar hori aztu eta guazen gonbidatuen gana. Segurtasun sistema bikain horrekin eta ate blindatuarekin harraparik jai dauka. Zatozte lagunok. Ez, zainketa lanean geldituko gara. Zegertatu da. Banana distiratxua ez dago? Nola ez dagoela, ukitu ere ez dut egin eta... Morro! Itzuli ona! Kale, goazen atzetik! Eta orain lagunok, bitxi eder hori, etxiko, baina zerta hau! Molok, diamantea laporto do! Lapurtu esan duzu? Nok esan du lapurtu, geldi denok! Hori da, patxada zibili! Ei, itxaron dire! Zerbait zuzen egin duzu, bengoz! No! Hola! Atxilo
harrapatuta zaude! Beste batean! Harrapatuta! Oh, zate montre! Ai, ai, askatu! Ez horixe! Uf, larri, larri! Ze moduzkoa da gura! Barkatu, istripua izan da, banoa! Bizkor, Carmen, ezin diegu ies egiten utzi! Pamelaren autoan ies egin dute! Bakea nahi dut, bakea! Oh, zeinen zangartxua! Hau ezinizkoa da, ezin dut ulertu! Ez da nik ere, zure segurtasun sistemak izomentzuen utxik egiten! Hor daude! Ez duzula diamantea ekarri! Desagertu eginda nik ukitu aurretik, eta okerrena da inorrez egoela! Entzun duzue hori? Molok lapurtu ez badu, nork orduan. Harrapari horrek agian. Bai, hori da! Txostenak miatu behar ditugu. Beraz, diamantea lapurtu badute, agian badut. Bai, udaletxera zestuan! Au! Lasaitu denok, polizia Moloren atzetik dabil. Aurkituko dute... 03 patrulla zari bazara? Duta egiten dut. Zer esan nahi duzu? Lapurreta beraiek antolatu dutela. Ez inozkoa. Aurkitu dut, zozen zeunden, motz. Moloren atzetik, Eta nork ikusi du Molo? Eta nola sartu alizan du ona? Nire agenteak salatzen ari zara, uste osoa du 03 patrullaren gara. Egia, haien ardurapean utzi duzu diamantea, ondo jakinarren baba utxak direla. Ez da, la tenientea? Tira, ez dira munduko azkarrenak, baina, beno. Babo egia, kau guztia euren kabuz antolatzeko buruzagirik gabe. Ez da, la alkate jauna? Nola? Zer, susmagarria naizelakoan? Bitxia da diamantearen ardura hoiei utzi izana hain baboak badira. Eta harrapariren mehatxua zer? Harrapari ez da existitzen! Zuzen! Nola? Azalpenaren zain nago. Harrapari asmaketa bat izan da, alkateak benetako lapurra kontrataz esan. Zehatzago esan da, Horazio Krispeta da harrapari. Ezinezkoa da! Harrera delan zegoen lapurretaren unean! Itxaron! Harrapariaren irudia saldu denean lapurtu du! Haren irudia proiektatu du gure arreta saiesteko! Baina diamantea hor zegoen ikusi dugunez? Ez dugu diamantea ikusi. Kamera hoiek proiektatutako irudia baizik. Eta Molo proiektorea jo duenean, irudia desagertu eginda! Txorakeriak eta non daukat, Harakatu! Zure gezurrezko sudurrean! Hau da zure benetako aurpegia. Ez kaka! Oraindik edo zu harrapatu. Kontu, zuziri bat piztu du! Iesidoa! Itxita dago! Aurkituko dugu, bondani ez da baitzen usten den hoietakoa. Guazen! Mugi eskaintza bat egin behar dizut! Barrura! Zein da eskaintza hori? Trebea zara, nirekin nahi zaitut. Diamantea emango dizut konbentzitzeko. Tratu loteslea alda. Zaude, ziur! Ea sudur txori? Lortu dut. Galdu egin dut elastikotasuna. Zer? Tori! Tori! Horain ikusko dugu! Nire edabea! Edabea behar dut!
Orain nik dauka diamantea. Polizia, inguratuta zaudete! Kaka, eta orain zer? Aurkitu dut, elastiko bihurtuko naiz berriro, eh? Oso egokia ies egiteko. Ez edan dena, utzi pixka bat niri! Utzi hau niri! Hemen nago, nagusi! Oso presaka edan dut orain zotina! Hor dauka diamantea! Bai, baina ez luzaroan! Hori gata, Willy! Horren atzetik! Aprobetsa aukera ies egiteko! Lagun, no! Ez diogu ies egiten utzi behar! Zoaz nire autoan, tenientea! Mila esker! Zer da? Atera nazazu hemen! Zuen ausardiari esker, banana distiratxua seguru dago orain eta hala egongo da beti. Hemen guau proiektzio bat da, benetakoa ondo gordeta dago. Topa banana distiratxua! Topa banana distiratxua gati! Zotinak, zotin! Ezingo duzu ies egin! Nien?